Agurain izeneko herri batetik dator gaurko artista parea de un pueblo llamado Agurain. Disko berria aurkeztera Japoniara iritsi da. Pentsa, lan hau gurekin dira Gari Uriarte eta Beñat Oribe. Biba! Dupla! Kaixo! Eseri lasai! Eseri lasai! Arratsaldeon! Gari eta Beñat! Somos? Ongi, eta zuek? Oso ondo. Bai. ¿Está? Bueno, dupla. De un pueblo llamado Agurain. Hori, nola izan da? Hori lehendik ere pentsatuta zenukaten, ala orain eman diozu zentzua sigla bakoitzari, izki bakoitzari, edo nola da hori? Uste zu. Nik uste dut orain eman diozutela zentzua. Nik ere. Bai? Bai, Bai. Komentatu ziguten bere garaian, baina bai, guain ja aprobetxatu dugu, jak, ez genukan izenik diskoantzako eta. Eta ondo, ez da? Eta horrelako izenen normalean funtzionatzen dute, ez da? Horrela... Porque da como... Bai. Nola de jam, baina luzea bezala mateu potentzia bat hori. Eta zuri gustatzen zaizue, hori da, importanteen. Ematen dio. Beñat, egin dezagun jauzi disko berriaren barrura, lehenbiziko abestiak ongi etorri. Izena du, hortik aurrera, ze topatuko dugu diskoan? Ba, guain arte bezala denetik pixkat, ez? Osea, dia... abesti ezberdinak, instrumentalki, baina gero letrei eta begiratzen, pixka guk bi gaztek, herri bateko bi gaztek ikusten dituguna, ikusten duguna. Osea, herri batean gertatzen diren historiak, ondairak. Eta gero, baitu zuen baitare kolaborazioak ere bai, zuen kantuetan bi kolaborazio, oso aipagarriak, Nogen batetik eta Raimundo El Canastero bestetik. Zekarri diote hauek, zekarpen egin diote dupla diskoari. Baitu da, Raimundo El Canastero hemen, eta Nogen hemen, eta beste guztia dupla. Hemendiko naino, ordu nahi genuen como... Ertzetik ertzera. Bi ertzak, eta hortxe, batzuk ikutu bat, makarragoa eta bestea, atseginagoa, gotxoagoa, eta hortxe, beste guztia, gure musika. Ondo pasa duzu elkarrekin? Hori beti. Estela ez da hau egiteko, ez? Bai, Beñat, ibilbidean zehar beti nagusitu izan dira elektronika, roka eta dantza esango genuke, baita hitz satirikoak ere, esate baterako, edo tradizioa ere, bai? Tradizioa ere jorratzen duzue. Horrek guztiak jarraipena izango du lan berri honetan? Bai, badu, ez? Zentzuarian abestian, guk beti bide berdina pixka batzutan bagoa zalde batea bestea, baina badu jarrepen hori bai. Jarraipena beste era batera ere bai, ekoizpena ere jarraipena handia izan da, Mikel Irazokirekin egin duzue. Lehen, aipatu ditugu, Nogen eta Raimundo bi ertzetan zeudela, Irazoki non jarri behar dugu? Ertzetik ertzera. Ertzetik ertzera. Hemendik hartzen. Dena eusten, hola. Eta ondo eutxi du, zer moduzko aita bitxia izan da zuentzat Mikel Irazoki? Ba, azkenean da tipo bat, daramana urte asko musika egiten, gauza asko ekoizten, musika asko egiten, eta nabritzen da. Daka olako guztua eta kriterio ikaragarria, ez? Eta hori, azkenean gu egite ditu abestiak, letrak, dana, ekoizten ditugu guri ere horretan geha ere adituak. Orduan, ondo dago, kanpoko pertsona batek esatea, baitu. Nik horrela ingo nuke, hau kendu, esto es una mierda, hau, esto funciona. Eta lehen aipatzen zen una igual, ez palo askotatik hartzen deula, pues, Mikelek kasu hontan indut dena hartu, pixkatu, unifikatu, gero kantu batzuk kanpoan gelditu dira, ez genitulako ez, pues, diskoan barruan ikusten, o kontzeptu honen barruan ikusten. Eta kritikak onartzen dituzue? Mikelek esaten badu hau ez, zuek irekita zaudete horretarako? Oso kritikoa gara, gure buruarekin, kanpoko kritikak oso ondo. Gu beti kritikak eskatzen ditugu. Osa, eskatu, beti. Baina oso, esate bai ez dut una mierda, sakarrontzia da. Ba, hitz egitea ongi dago, baina gozatu egingo dugu, musika entzungo dugu. Zer iritsi zaizue, Fandango nasti entzuten baldin badago. Zuekin, dupla. Eta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Aldarrikapen horiekin jende astintzea garrantzitsua da zuentzat? Bueno, azkenean da mundua ez dakit bukatuko deno ez, baina zantzu batzuk horti daude ez, behintzat
que nos pille bailando. Es que bakarrik etorri zigun, osea, hoi da, como hor zegoen esaldi bat, eta hartu dugu eta gurea egin dugu, baina, ez dakit, denona izan daiteke. Bai, baina eta aipatu dugulen ere Raimundo el Canastero abesti honetan izan duzue kolaboratzailea, zer ekarri dio Raimundok zuen abesti honi? Ba, bida, abesti hau sortu zen, guk egin genuen herrian nola katxondeo bezala lagunekin, rumba talde bat bezala. Eta hortik jaio zen pixkat abesti honen, estiloa eta dena, baina gero ikusten genuen hori benetazkoa egiteko behar genuela apoio bat, nunbaitetik. Eta ikusi genuen hau ez ziala behar genitunak, eta hortik etorri zen pixkat, horri genuen kontaktua, estudian ezautu genituen, eta bain kriston harremana dugu, eta txukuna beldu da, gure ustez. Disko argitaratu aurretik, esan duzu, batzuk ez direla diskoan sartu, hor Irazokiren iritzia dela eta edo zuena dela ez dira sartu dira, eta horietako bat da alta gama, ez da? Ze alta gama ez dago diskoan, ez da? Alta gama ez dago diskoan. Baina singleetan erabiltzen duten, lehenago atera genuen, pizkat formula Mikelekin ere egin genuen, tipo erdinakin Miguelekin ere naztu genuen. Baina, bueno, disko honetan nahi genituen bakarrik abesti hauek. Beste guztiak ez ditugu, osea, bakarrik daude diskoan sartu behar zirenak. Ba, ikusi egingo dugu, entzun egingo dugu alta gama ere, ongiritzen baldin bazaizu errakasta handia izan duelako alta gama. Bideoklip honek dauka segulako erritmoa, ez da? Hor ez dago atxedenik. Zuek, bideoklipak egiterakoan, ze izaten duzue kontuan, zer hartzen duzue kontuan? Depende, abestiak txibatze dizu zer egin behar duzun, nik uste. Osea, abestiak esate dizu hemendik, osea, guri eta kolaborioetan eta guztian musikak agintzen du. O show batean, zer eskatze dizu abestiak, osea, entzun, eta gero horren inguruan ja, altzea jun ara, beste aldera, edo baino entzun eta pazientzia. Bueno, zuen abestiak entzun dituzte Japonian, beste, bainatze, sarreran esan dugu, ez da, Japonian bira egin duzuela, bost hiritan izan zarete, 5 kontzertu eman dituzue, oso baldin bagaude, zer moduzko esperientzia izan da? Oso polita, egia esan, oso polita, diskoan aurkeztea eta lehenengo kontzertu hauetan jotzia, guretzako kriston esperientzia, ez, pertsonalare bai, talde bezala eta pertsona bezala Japonea jutea ez genuen ezagutzen Japon. Eta polita, zesan behar dugu, hor ikusten da. Taberna txikitan eta garito txikitan izan zian kontzertuak, eta beste mundu bat. Gustatu zaie, duplaren musika? Nik uste baiet. Azkenean gu ateratzen dugun konklusioa da, musika oso zer internazionala dela edo gizakion zer dela. Azkenean hizkuntza, garrantzitsua da, bai. Baina musika da eta ulertzen da, berdin zaizu Japonian, Australian, edo nik uste, gu hori sentitu dugu, musika da. Ez duzu dena osotasunean ulertzen, baina mezua hor dago. Kontzertu gehiago ere baituzue, eta aipatuko ditugu hemendik gertu dituzuenak, oiek azpimarratuko ditugu. Martxoaren 7an, ostegun honetan beraz, Bilbon izango zarete. Martxoaren 23an, Donostian izango zarete. Apirilaren 26an, Iruñean izango zarete. Iepa hori ere. Bueno, eta ikusleak erakartzeko, bainat, zer topatuko dugu zuen kontzertuetan, nolako zuzenekoak dira? Ez dakit, ikusi gaituenak igual pixka aurkituko duen, segida hori mantenduko dugu, kaina hori. Disko berria ere aurkeztuko dugu, momentu lasaiagoak ere aretoetan gehien bat saiatu geha sortzen edo, kontzertu pixka luzeagoak, aretotako hauek gehien bat. Eta, hoi pixkat, disko berrien aurkezpena eta duplan betiko energia hori.